Altzibarrek gune estalia izango du. Auzoak aterpe bat eukitzeko zakagan premia aztertu ondoren, 2024an proiektua idatzi zen eta orain hasi dira obrako lanak. Ingurua esitua dakagu eta lehenengo lur mugimenduak eta zimentazio lanak egiten hasiak dira dagoeneko. 300 metro karratuko erabileran hitzeko gune estalia, Olalde Etxadian atzeko zelaian eraikiko da, Altzibar eta Karrikalotzentxun Bidegorrian alboan. 2000 metro karratuko berdegune urbanizatua izango du inguruan, eserlekuak, oinezkoan bideak eta bizikletantzako aparkalekuak ere egongo dira bertan. Eta baita hormigoizko mahai borobila handi bate bai, bere aulki eta guzi. Komunare izango du Altzibarko gune estali berri honek. 1.300.000 euroko aurrekontu edukiko dute lanek eta diru horren 40% diru laguntzetan lortu du udalak Europako funtsetan. Urtebeteko iraupena izango dula aurre ikusten da, eta hemengo lanak egin ahal izateko Bidegorria eta errepidea momentu zehatzetan moztuak egongo dira. Ugaldetxoko futbol zelai berritua eta Altzibarko gune estalia legegintzaldian garatu eta gauzatu dien bi proiektu izan du dira, Oiartzungo kirol eta aisialdiko azpiegiturak osatuko dituzten bi proiektu hain zuzen ere. Hurrengo urratsak edo epe laburrean ditugun beste proiektuei begira jarrita, aurren gune edo parke bat estaltzea da proiektuetako bat, Elizalde ikastetxeko jolas eremua eraberritzea beste bat, 3. proiektu bat eskuartean dakaguna da Bidegorriko lotura berriak egiten jarraitzea, eta azkena Otxe kirol elkarteakin batea Atamitxeko bizikleten gune hori berrantolatzea.